eta aek.eus webgunean. Aekaren eskutik asteburuko barnetegiak izena emateko epea maiatzaren 2 arte. Oroitzen alzara aire zabaleko jinkanez, lagun berriez, txangoez eta monitore jator hartaz, ederki pasatzen genuen, ez da? Eman seme alabei uda zoragarria Rural Kutxako haurudalekuen bidez. Kirola, abentura, dibertsio handia. Informazioa campamentoscajarural.com. Rural Kutxa, badabil. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Iñiguez 1, 9480603 Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesi gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150% deskontuarekin. Aurrizkera ikastaroa. Maiatzaren 4an, 11an, 18an eta 25an arratsaldeko 6etatik 8etara. Informazioa eta izen ematea 9482226 telefono zenbakian. Arturo Kanpien Euskaltegia, IKA. Aste honetako ostiralean zentralen Puin taldeari gorazarrea momorekin, larun batean Loulogioren umore berezia. Kontzertuen ondoren eta goizaldeko 4 arte, Central Sessions, Central zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. Euskal Herria irratia, Euskaldunon irratia. 1, 2, 3, 4! Metrópoli forala, Euskal Herria irratian. Egun honen zule goizeko 9 eta 5 minutu dira Euskal Herria irratiaren sintonian jarraitzen duzu beste 2 orduz Metropoli forala zeharkatzen jarraituko dugu. Astelena da, maiatzak 2 ditu, eta Iruñeko Alde Zaharrak ere badu izen bereko karrika txikia da, Carmen kalearen ondoan dagoena jakinen duzuen bezalaxe. Informazio eta entretenimendua 11ak bitartean, asteburuan Osasunak Alkorkonen irabazi zuen partiduaren analisia goizeko 9:30 etorriko da. Pasaden asteak Twitterren utzitako txio interesgarrienak ekarriko dizkigu, bilduko dizkigu ikertubiak kazetariak gehiago ere. Santi Leone librepentsalariaren dekalogoan 10 kontu ezberdin gaur ere Ikurriña Eurovisionen, Otegi Kursalen, sindikatuak karriketan, Ignacio Aranguren Bianako Printzea saria, Juan Luis de Aberian Panaman, eta horrela 10 osatu arte. Amaitzeko gure mugetatik haratago ere joko dugu Lur Gil kazetari internazionalistarekin TTIP chip akordioaz mintzatuko gara, Amerikako Estatu Batuen eta Europaren arteko merkataritza itunaz hain zuzen ere, zerbitzu publikoak privatizatzea eragin dezakeen, ekar dezakeen akordioaz. Euskal Herria irratia.eus, FM-ko 91.4. Metrópoli forala. Egunon, Juan Cruz Lakasta. Egunon, Peio Arginarena, maiatzaren 2 gaurko eguna, maiatzaren lehenaren eta kasu txantreako besten biharamuna, zentzu literal, zein figuratuan. Kristalaz haratago teknikari lanetan, Igor Eskudero jauna, ari Eskudero teknikari. Egunon. Zemuz zabiltza. Oso ongi. Santiago festen beharamuna esan du. Ahotsa justu doga Juan Cruz. Bai, ez dut alarri, ez da? Kontzertu aukitzen ulako, ez parranda ditzen ulako, argi gera bedi. Ez ezala gaizki pentsatu jendea. Inork. Zemuz joan zen, akelarren zuen... Ongi, oso ongi.
kontzertua, Oso Bourbon ongi. Kings, gure teknikariaren taldearen kontzertua, ongi. Jende dezente, ordua hori, pues, afaldu aurretik zen, ez? 9 kaldera hola hasi ginen, eta jende dezente bildu zen, bai oso gustora. Hor, giradiskosa apurtu zitzaizun, eta eskratxak eta horrelakoak ahoz egin behar izan zenituen. Nik ere koroak eta saltzen ditut, oso koro gutxi egia esan, baina ja... Bigarren ahots zoragarria egiten duzu. Elkarrezketetan hasiko gara hori egiten. Ezer? Elkarrezketetan hori egiten, esan dute galderak egiterakoan zuk bigarren ahotsa, horra zerbait, egin dezakegu. Claro, eta jeak, eta... Kazetaritza berria. Bai. Bueno, tira, ederki, eutxi goiari, eskudero, eta arren otoi eta favore, zigor pertsianar! Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Gaur astelena izan da umezurtz gara prentsa euskara hutsean irakurtzea maite dugunok. Gaur gure kioskoan berriaren zenbakirik ez, alerik ez. Noran ere zin aipatzeke utzi, atzo maiatzare lehenarekin, Andoaingo kazetak oso reportaje eta analisi interesgarriak karrikaratu zituela sindikalismoaren arazoi eta erronkei buruz. Tira, bestela, astelenetan ohikoa denez, datua temporal xamarrak nagusi foru prentsako goiburu nagusietan. Diario Notiziase konparaziora lauzuta bera. Nafarroak aurren loditasun tasa jeistea lortu du. Azpi titularraren arabera, 22tik 28ra pasada. Diario Navarrak ere lauzuta bera, Nafarroako biktimen bulegora jotzen dutenen 80 emakumeak dira. Azpi titularrean irakur daitekeenez, gehienek genero indarkeria dela eta eskatzen dute laguntza. Garakaldiz, PSren presidente ohi baten adierazpenekin zabaldu du, egigurenek dio bake askorentzat putakeria dela. Astelena izanagatik ere, lehen orrialdeetako argazkietan kirolaririk, futbolaririk ez. Diario Notiziasen, Funes herriko hilerrian txikituriko ilobi bat ikusgai. Funesen 17 ilobi txikitu dituzte eta murtxanten 9. Diario Navarraren azaletik 19 gazte nafarrek irribarretxu egiten digute so. Kurrikulum akademiko ona dute guziok eta hori dela gauza Amantzio Ortega, gauda Inditexeko nagusiak bekak eman dizkie batxilergoko lehen maila Estatu Batuetan edota Kanadan egin dezaten. Garan azkenik Baionako maiatzaren leheneko manifestazioa ikusgai, ironia handiz, aberatsen manifestazioa antolatu dute hiriburu Lapurtarrean. Irudian trajeak, gorbatak eta soineko luzeak nagusi, manifestarietako batek 500 euroko biletez beteriko maletatzarra darama. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean honako hauek eman digute atentzioa. Gara, Atletikek 2 eta 1 irabazi du Zeltaren kontra eta dagoeneko 5. da sailkapenean. Diario Notizias, Zizurko 3 udaltzain zauriturik 3 gazte atxilotzerakoan, eta Diario Navarra, PPren eta lan erreformaren aurkako maiatzaren lehena. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Arestian sarreran ez dugu aipatu Igor, gure irrintzidorre honetatik hegoalderantz, hau da, gure leiotik begiratuzkero, hodei bakar bat ere ez da kusagula, zeharo oskarbi daukagula zerua Iruñerrian behintzat hegoalderantz. Iparra guretik, gure estudiotik ezpaitu ikusten. Bueno, tira, 9 eta 11 eguneko argazkiaren tenorea. Elurre Iriarte egunontan nahi duzunean aurrera. Badirudi arazoak dauzkagula, konexioa lotzeko, hori konpontzerik daukagun, 9 eta 10 aldera ohitura daukagu, eguneko argazkia aireratzekoa, gurean 81.4, eta hori egiterik badugun elurre hor zaude? Orain bai, ezta? Bai, orain entzutegu zure ahotsa, barka arazo teknikoak, gure errua izan baitira eta ez zureak, eta beraz, egunon, eta nahi duzunean aurrera. Erazki. Maiatzaren 2, maiatzaren lehenari buruz solastatzea bertze aukerik ez dituzten, edo ez dut nahi. Prentsak ere ez dit aukera hundirik eman, argazki bile jo dutelaik. Zerbait eran beharko hainbertze estimatzen ez dugun eta hain aspaldikoa den sindikalismoari buruz. Batzutan maiatzen lehena horrekin lotzen baitugu, betiko manifaragatearekin, betiko aldarrikapenekin, betiko sindikatuekin. Prentsan urteroko leloak titularra ikusi dut. Manifan langabetuak falta zirela aitu nuen.
Atxalderako denatzen nuela ohartu naiz, eta horrekin jo dut prensa elektronikorat, atzoko edozein manifaren argazki hautatuko nuela jakinta. Baina esaldi zaharrak erraten duenaren kontra, 1000 hitzek balio gehiago hartu dute argazkiak berak baino, eta soziologoaren hitzek eman diote indarra argazkiari. Sindikatuak ailegatzen ez diren esparruetan daude prekarietate kasu handienak eta baldintza kaskarrenak. Horra, uste dut esaldi horrekin komentario gehiago egitea ez duela merezi. Maiatzaren lehena gure eguneroko agendan sartzen segitzea, bertzeik ez. Estimatua Elurre, guk aurrera segituko dugu beste lankide baten eskutik Metropoli Foraleko karriketan zehar paseoan, hain zuzen ere Mikel Bujandaren eskutik berak ekartzen baitigu, egunero zintzo demonio, eguneko albiste, agenda. Mikel, egunon. Baizun ere. Nondik zabalduko dugu gaur? Bueno, gaurko einkizunak zain diren, lehendabizikoa oraindik batzuk egin gabe dutelako egutegiari horri alde zarrakentzia. Maiatzean sartu gara, eta oraindik ere han eta hemen, oraindik apirilean ez maiatzean sartu gara, 5. da, eta, bueno, pues hoxe, 5. noiz ostegunea ja, eta koska bat gorago. Eta maiatzak ekartzen dizkigun beste horren beste kontu eta referentzia. Besteak beste, aldaketaren urteurrena ekarriko digu. Baita ere, egia. Bai. Ez, esan behar nun, bera, aste honetan, esate baterako, egutegiren aldaketa esaten dut, baina hartzainak mendira, hori da bestea, ez maiatzeko lehendabiziko aste honek ekartzen duena, Montejurrarena, datorren igande honetan, 40 urte. Biribila urte. 40 urte. Bueno, 76 latza izan zen, martxoan Gastizkoa eta maiatza Montejurra. Eta hor borboiko bat, ibili zen, Sisto edo denarako, eta horre mercenario batzuk eta elturreskuinak eta zer izan zen da. Bueno, hori eta asteak ekarriko dugu horretarako izpidia noski. Maiatza bestaldetik, hilabete poetikoa eta maiatz izenako, Baionako, Mugaz bestaldeko aldizkari literarioan kontuak ere, hilaren 16erako zehaztu dute. Bakizu, maiatzak 5 astelen ditula, hau da lehendabizikoa, eta 3. da hilak 16, 3. eta azken 3. ere bai, aldi berean. Bueno, Iruñeko eta Baionako olerkarien topaketa, elkarketa, hau hilaren 16erako dago programatua, hori ere referentzia. Bueno, hau guztia esan da, baina egunekoari ere lotuta bizi gara, egunez egun egiten baita noski bidea. Eta gaurko honek atzo sindikatuek protagonismoa izan baldin bazuten, gaurko honetan ere puska batean ere hala da, irakaskuntza kontzertatuan, hor ari diren sindikatuek firma bilketa bat egin dute, eta gaur eraman dituzte horiek hezkuntza sailera. Eskatzen dute soldaten igoera, eguneko batekoa, firma bilketa horietan, Senpa, UGT, ELA eta LAB. Nik uste hor kontzertatuan ari diren sindikatu guziak direla horiek. Eta gero bestaldetik ELA sindikatuak eta irakaskuntza, hezkuntza ere izanen du izpide, eta kritika gobernuari kontinuidadea segida ematen ari delakoan UPNek lehenago egindakoari, behaz hor pairi buruzko ebaluazio txostena izan dute izpide. Diote prentsaurrekoan inglesez eta frantsesez ere mintzatuko direla, euren anitz, eleaniztasuna, esan dut, hizkuntza-aniztasuna den gaitasuna erakutsiz. Eta gero parlamentuan parlamentuan, astelenetan oiden bezala, erregistrora, eramandako eskaerak, bakizu ostiral, nik uste, guardiko 12 izaten dutela hor topea, eta batzuetan azken orduan lotxe biltzen dira mozioak edo galderak edo eta agerraldiak eta eskatuz, eta hor bada sorta bat, aizu zen joan den ostiraldean berien, izan zen. Ez ostegunean. Nafarroko Unibertsitate Publikoko gertakariak ostegunekoak direla. Eta ostiralderako orduan beta izan dute, agerraldi eskaera bat, hori ezkerra izquierdak tramitatu duena, eta gero galderak badira, gobernuak erantzun dezan. Hor nola izan zen, foruzaingoaren interbentzioa, ezargatik, unibertsitatean sartu, eta gero erabili zituzten moduak eta manerak
neurriz gainezkakoak, neurriz gainekoak ote ziren edo, hoiek azalpen eman beharrekoa. Eta gero berriz ere irakaskuntzako galderak eta gaiak badira, hor batzutan, hezkuntza sailak hartutako erabaki edo oraindik erabaki gabe dauzkenen inguruan, esate baterako, pairen bi talde, bi lerro, ermita gainako ikastetxean ala nahi dutela, hoiei eusteko, edo tuteran ere, alako maila batean eta bi unidade dauzkatela, bi gelakin segitzeko horrelako ekimenak ere badira. Parlamentuan maiz xamar aitzen direnak. Zer gehiago gaurko honetan, begira, maiatzak, edo ekainak ekartzen edo, Bardeako tiro poligonoren aurkako martxan. Ekainak, ez? Baina, maiatzean sartu barritan da horretarako deialdia, gaur bertan egin behar dutena hori tuteran, eta honi buruzko mozio bat ere badoa gaurkoan parlamentuko gehiengoan mintzatu dadin Bardeako tiro poligonoa kentzearen alde. Eta hau etxek ditugu, parlamentuko hori esan dut, badira gehiago ere bai, haurtzaroaren defentsarako agiri baten sinaketa egin behar dute gaur parlamentuan. Eta hau etxek dira, hemen dauzkagunak gaurko astelen honetarako, astean zehar, hori, eta maiatzen aurrera egin ala zehaztuko ditugu, hilabete honek dituen beste interes puntu batzuk. Garaian garaikoa hori ere bai, esatekoa, gaur eta bihar oraindik iparraiziaren indarra somatuko dugu, etzi... Azkenerako 25 gradu. Bai, etzi iparrak amore eman behar omen du, eta orduan beroa somatuko dugu, hori mendiko magalak berdatzen hasita, xuberoko hartzainak eta baita Bardean negua pasadutenak araikoko dira. Maiatzak horixe ekartzen dugu, beste. Eta goi mendietan ikusten dien azken elur zantzuak eta akaso kenduko dira. Elur berria, mendian konparaziora ikusten zen pixka bat elur berria gindo, eta esaten genuen Pirineo aldean egin behartzula, baina aralarren maioetan eta elur berri pixkate agertu zen atzuri zen. Bere mendiari erreparatu nion sakan aldean, eta ikusten zen goialdean nola berri pixka bat. Azkenak dira eta ja badatoz beruak eta lestera dituko dugu kukuaren kanta. Ederki, jarraian entzunen ditugunak, kaletarren kontuak, eta badakizuen nola goazen edo zer nolako modua daukagun salto egiteko karriketara, sareri gabe, hau da, gidoiri gabe. Kalera. Metropoli foraleko kaletarra. San Francisco ikastetxe publikoko atezain balerdi taldeko perkusio jotzaile aita familiako Sergio Ibarrola Zara, zer moduz Zara? Nahiko jota nago, baina ongi besterik ez. Txantrako festako gorra izan dira, ala? Atzo egon ginen besterik ez, baina nahiko gogorrak. Gogorra izango zait, txantrakoi gaurko egualdia ikustea ez da. Izan duten egualdiz iztrina eta hotza eta freskoa eta guztia. Iparra batez ere ez, iparra ize fina eta sarkorra. Buah, txabal. Kristonotza egiten zuen, bai. Eta gaina zein urtetan eta aterpea kentzea duten urtean. Bakizu jaigunea edo, ez da nola esaten zieten, jaigunea zen, horre karpa handi bat, festalekua barkatu. Festalekua esaten zioten, kentzea erabaki dute, eta niri ideia ona iruditzen zai, baina... Salestarren patioa izan dute aurten, eta gero askatasuna, eskolakoa, Arturo Kampion izan behar nuen, Bernat Etxepareko patioko espalpea eta erabilite ere bai, eta hor kontente hoten da, gero nire lankidea den, patioa txukundu beharra. Pixat korporatibista izaten alda, baina ulergarria, agurra ipamena, izan ere... oso zikin ez zuten utziko, baina oso garbi ere ez, gero txukundu beharko da guzia. Zikin ez, baina seguro, bakizu, hola, sartzen zalaik eta taberna batea eta bezperan mondongoa egon den, eta itxatxita geratzen altzara. Moonwalker egiteko, Michael Jacksonen zera dantza pausori egiteko, nekez. Oida, pues nik uste dut bastante pintatzuela, horrela, bukatuko zuelako, patio bizajoa. Eta hola.
eta kuku, ez duzu ditu kuku hau indik, Ez, nik ez dut entzun oraindik. Jo, Mikel Bojandak ze obsesioa doka kukua entzutarekin, kukua entzutea, zoaz, mendira, Mikel. Bueno, baina, errespetu pixka bat. Zara, favorez. Hemen badaudelako Euskal Herria irratien badauzkagulako mugarri batzu markatzen dutenak denboraren joana. San Simon eta San Juda, Berruz, Karbonatuz, Guberrietan, badaude horrelako mugarriak eta horietako bada. Kukua entzutearena. Baina aditu alduzu kukua, ja. Nik ez, Mikelek zer ez, Mikelek ere ez. Oida, pues joan eta entzuntzatzuela, segi derrean, hombre. Jesus, es que bigarren astea daia kukua... Zer da, lokuzio bada, zen dute, zoaz kukua entzutera eta utzipakean, hori da. Ez gizona, ez ederra da kukua entzutea, baina mendian, jode, eta alizatera bakizu, ez, dirua izana... Poltsikoan dirua badara mazu, beto, bai. Hori anetxuria dezni osongi erakutsi dut eta segitzen du. Beti eramaten du dirua poltsiko egon... Zer gerta ere. Urtaro garaiuntan. Osongi. Aita familiako zoragarria, gure ez. Bai, eta beze gauza bati. Osea, bueno, ez nahi zorrola hemen birauka hasiko, baino ia. Gaur festa dela, San Franciscon. Eta, claro, pues aita familiko honek asuntos propios bat hartu behar izan du. Beaz, nik, bueno, pues, hemendikan... Eta zer dela kausa? Pues zer dela kausa, pues ez dakit, pues, horla... Zuk zergatik hartu duzun ez diot, zergatik den festa San Franciscon. Pues ala antolatzen duelako... Maiatzaren lehena pasadute astelenera. Bai, hori da. Ezakite zuzendaritza taldeak edo... Kontu zuzendaritzarekin, oso jatorra dia. Bai, oso jatorra dia, baina, bueno, ez dira protesta egin nion, ja, horrez aurre. Bai, baten badago hortik... Eskuminak, bezarka handi bat. Bezarka handi bat, baina nik fiesta hartu behar izan da, hemen dago etxean. Bai, eta akordatu zarela berarekin eta bere familiarekin. Berragun horrela. Hori da. Haren ama zedorilarekin. Ederki. Bai. Hor txutziko dugu mezua. Bai, hori apunte hori egin nahi nuen ere bai. Ederki, osongi, bada Sergio Ibarrola, Zara estimatua. Kuku. Ongi bizi. DJ Pike daukagu dagoeneko prest eguneko kantuari tartea egiteko zer entzunen dugu, DJ Pike? Doktor Deseoren lan berria, Juan Cruz, men hori goretzen zara, duela gutxi hemen Iruñan izan zirela, ezta? Bai, Zentral Kafe Antzokian kontzertu askaini zuten. Gainera mukuru beteta eta... Bai, etortzen diren guztietan gertatzen da, bai. Bai. Eta, bueno, hori, lan hau aritu ziren aurkezten, olako liburuska bat, CD batekin, DVD batekin atera dute, igual y diferente, una mirada distinta. Ditzen da lana, bai, baina ziur naiz, horre, behin ariketa interesgarri bat egin zuten sustatu, webgunekoek eta izan zen, norbaitekor sartu zituen Doktor Deseoren letra guziak ordenagailu batean, eta eskatu zion ordenagailuari letra guziak aztertuta egiteko halako odei bat gehien azaltzen ziren hitzekin. Eta orduan zen, noche, pasión, besos, castigo, ziur naiz, disko sartuta ordenagailu batean, testu prozesatzaile batean, antzeko zerbait aterako dela niri Doktor Deseo gustatzen zait. Eta gaina berrikuntza batzuk badakartza diska honek, konparaziora, saxofoi jotzaile ikaragarri bat fitxatu dute, eta bestalde neskatiko gazte batek, 18-19 urteko neskatiko batek bigarren ahotsa sartzen du modu pikainean, alde horretatik berrikuntza zenbait badakartza soinuari dagokionez, edo hor pixkate... Hori, ni entzun gabe nago oraindik, neskarina, entzun nuen Euskal Irratian egin zioten elkarrizketa, eta gero aurkezpen kontzertua egin zuten naiz.infokoekin edo naiz.eusekoekin, horre streaming bidez eman zuten estreinako kontzertua, eta hor aritu zen neska, eta ahots ikaragarria dauka, eta oso gustu ona besteko, bai. Eta diskoan ere entzuten dira bere ahotsak, sartuta daude. Esaten dutenez gainera hori, oso kalitate handiko ahotsa daukala, Bai. Beraz, bueno, aukeratu dudan kanta, gustatzen zaigulako. Gustatzen zaigulako euskeraz, behintzat izenburu euskeraz, eta entzuko dugu. Eta kanta ere bai. Eta kanta ere bai. Entzunen dugu ba.
atzoko errua goxo garbitzen jolazik inonekin gustatzen zaizulako gustatzen zaigulako gustatzen zaizulako gustatzen zaigulako ze ondo egiten duzu nor da noren jabe orain zor didazun ere ordain utzi dazu atzoko erruak goxo garbitzen jolazik inonekin utzi dazu atzoko erruak goxo garbitzen jolazik inonekin gustatzen zaizulako gustatzen zaigulako gustatzen zaizulako gustatzen zaigulako gustatzen zaizulako gustatzen zaigulako gustatzen zaizulako Gotor deseo gustatzen zaigulako 9:30 puntu-puntuan gure eskaletaren arabera, ordu hau zerbitzu publikoko informazionearen ordua da. Zure hiria egunez Iruñeko udalaren informazioa. Gaur astelenarekin ondare ez materialaren eta tradizioen inguruko zikloa amaituko da euskarazko hitzaldi batekin Sanduzelaiko Zibibok saretoan arratsaldeko 7etan eta dantza ondarean sartu zen izenburua du euskaraz eskiniko du Nupeko irakasle eta Hortzadarreko kide Carlos Irujok. Kondestable aretoa musikaren oholtza izanen da aste honetan azken 3 mendeetako izen handien obrak landuko dituzte. Gaur astelenarekin Xabier Armendariz kritikariak hitzaldia eskiniko du 7:30 atzoko eta gaurko Nafar ahotsak. Larun batean gidatutako ibilaldia Mendillorriko lakutik abiatuta uraren etxeraino, 10:00 ordu 1:30 izanen da. 9 urtetik gorako haurrak dauzkaten familiei zuzenduta dago, izen ematea dozein Zibibok saretoan egin daiteke 2 euroan. Informazio gehiago 010 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Uda honetan ere euskarazko udalekuak. Uda honetan Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea Zubirin gaude. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Zubiri, Eugi, Iragi, Olloki, Larrasoaina, Iruñetik oso hurbil, Esteribari barra, Paregabeko bazterrak, paisaia zoragarriak, herri arkitektura, Santiago bidea, egun pasa ederra, zatoz eta ezagutu. Esteribarko udala. Carmen Kaleko herriko taberna aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua.
Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko Herriko Taberna Iruña, orain ardo karta berezia. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Iñiguez 1, 9480603 Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Metropoli Forala saioan, osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Amaikako gorria, azea uzardia, bere koloren alde borrokalaria, jarraitzailek kementsu oiukatzen diote, osasuna, aurrera, zuzara berena. Adelante Aitzina Ligako 36. jardunaldian Alkorkonek 0, Osasunak 1. Garaipen horren ondotik Gorritxoak 6. dira sailkapenean, 56 punturekin, hau da, playoffeko postuetan daude, igoera zuzenetik 3 puntura daude, liga amaierarako 6 jardunaldi falta direlarik. Partidaren erradiografiak iketeko gurekin dauzkagu futbolean doktore diren lagun bi tasoereko hitza izeneko webguneko motoreak. Eñauta Girrebengoa, egunon? Kaixo, egunon. Eta Iñaki Berastegi, mi esker hori izateagatik. Kaixo, egunon. Bueno, behin baino gehiagotan esan dugu partiden atarikoetan, erdi txantxetan, Osasunak 1 eta 0 edo 0 eta 1 irabaziko zuela, aurkaria gola bere atean sartuta, eta azkenean, Eñaut, alaxe gertatu da. Bai, ala izan zen, eta gainera ze oparirekin ez, bai, egia esan, opari galanta izan zuten, eta gero, egia esan defentsan, sekularako lan ari dira egiten, Osasunari gol egitea, oso zail dago gaur egun, eta bai, goltxo hori sartu, defentsan lan bikain egin, eta utxeta bat, eta 3 puntu oso garrantzitsu. Zalantza izpirik gabe, MVP saria, hau da, Norgehiagokako jokalaririk onenaren saria, Mitrovici ema beharko diogu, ez da Iñaki? Bai, ez, zeinatu izaten duela, opari galanta izan zen ez, esaten dugula, egin dugu broma askotan ez, denbora dio esan zehar, bueno, eta bat, gola asko gozatu zaigu egitea, eta berai sartzen duten, eta nahiko utzi garanta egin zen Alkorkonek, partidaren garrantzia kontuan hartu da, are handiagoa jorra itekena, eta eskertzekoa direla horrelako golak, eta besteren bat ere sartzen duten, da torren partidetan beste taldeek. Hor, ze gertatu zen, Deiene atzelariak pase atzera atezainari, eta irudi luke bote kaskarra egin ziola baloiak atezainari? Iñaki? Bai, nik uste bote txarra egin ziola, baina egia da Ninok ondo estutu zuela, eta jenek ez ziola atezainari egoera honenetan bidali ez, baina egia da baita ere, defentsak normalean, edo nik beti intzun izan duana, edo beti izan dudetena da, atezainari beti arkutik edo zuzenetatik kanpora bidali da. Aterantz ez dela egin behar, beti aldeetara, ez da, atzera bai, baina aterantz ez. Hori, sesio horiek, naiz eta arriskuzak ez beti, usteka beren bat gertatu daitekelako, hiru zuzenetatik kanpora egiteko, eta batzuetan ez da lehenengo aldia, horrelako gauza gertatzen direna. Eñau, datu adierazgarri bat, denboraldi osoan partidarik okerrena Osasunarentzat baloiaren jabetzari dagokionez, 25%, eta horrekin garaipena. Baina egia esan orain Osasunak baloi jabetzarik ez du behar partidak aurrera ateratzeko ez. Osasunak orain duena da, segurtasun defentsibo izugarria, gol oso gutxi jasotzen ditu, eta, egia esan baita, erasoan gauza handirik ez du egite, baina behintzak goltsoa sartuta, Osasunak esan daiteke, partidaren hiru laurdenak jala irabazitua dituela, ez? Egia esan gero, Osasunari emaitza buelta ematea oso zail egiten zaio arerioari, eta, egia esan, ez duk esan duzu ez, datu oso adierazgarria, eta hor dago, datu hori, bai. MVP saria, ironia pixa batekin esan dugu emanen geniokeela Dimitrovici nola nahi ere Osasunako jokalarik onenaren saria banatzeko tenorean ezkenuke bat ere zalantzarik izanen haze partida puska egin zuen nauzetek, Iñaki. Bai, ez, azken jardunaletan gainera kritika ugari ari zen uartetako atezaina, eta berari ere ondo etorriko zaio. 2 edo 3 gelitu onak egin zituen ez, lehenengo zatian
bat buruz egin dago remate bati, baina bereziki izan zen ultzeta batekoarekin bigarren zatian egin zuen gelditu bat, ez? Buruz erramate abokajarro esaten den horietako eta eskubikaina ateratzen, eta bueno, uste dut defentsan segurtasuna askotan, atezainatik hartzen dela, ez? Atezainak taldeak gideatu behar du, atezainak defentsak ere kolokazio hori bere arduetan dago, eta gero, bat eskazutena gelditzea da, ez? Eta segurtasuna transmititzea. Eta azken jarduna honetan, kritika jaso ondore, partio guztuz, etorreko zari dela ondo berari, eta defentsari, segurtasun gehiago izateko. Bestalde, inaut, zelai herrian, Euskarrian, sekulako indarra eta irmotasuna irabazi dugu Manolinekin eta Oierrekin, ezta? Bai, eta gainera nik uste dutola partidu garrantzitsutan oso interesgarria dela bi Euskarrirekin jokatzea, ez? Merinorekin batera, nolaiteko izaera edo jite defentsiboagoa duen jokalari batekin, ez? Gainera, bi Euskarrirekin jokatuta gertatzen dena da, egalaketak urritzeko aukera gehiago dituzula, ez? Euskarri bakarrarekin, Euskarri bakarra lan asko egin behar du bi egalak urritzeko. Bi gizonekin jokatuta ordea, aukera gehiago daukazu, bi egalak, ondo defendatzeko, ez? Hor azkenean Puskorekin adibidez jokatu genuen, eta hor Puskok atzean zulo galanta utzi zuen, orduan beti bezala atzealdean arazoak, ezta? Egaletatik. Baina, klasiko bat. Puskok utzi zuen zuloa, baina bintzat Manolin eta Merin hor ziren, zulo hori betetzeko, ez? Eta horregatik da garrantzitsua bi Euskarrirekin jokatzea. Nola ikusi zenituen egalak, Iñaki? Enoten antzera, ez? Ustuz, duel aterazenean bigarren zatian, hobetu kumplitu zuela bererana, ez? Bai gora begira, bai azkira begira, ez? Sistema, beti izan dugu, ez? Denboraldi osoan zehar, sistema horrekin behar direla bi egaletan, bi espezialista, ez? Eta ustuz, Pukok ez duela espezialista zen hori, eta bera ere ez dagoela eroso, ez? Posizio horretan. Eta Buñuel, bera egaleko jokalaria da, laterala da izatez, eta kumplitu ezake azkean hobeto, eta gora animatzen dinean ere ez da bat ere txarra jokalaria, ez? Eta bestetik, Berengerren salta hori edo nahiko ondo betea genuela uste dut, ez? Eta inotu izan duena, ez? Bat Euskarri bakarrarekin dukatzen hori gertatzen da, ez? Zulo horiek eta kumplitzeko askotan zaila gaudera, ze jokalari Medino, bost horrek ez duelako bere posizio natural hori erdian galdu nahi, eta batzuetan joaten denean, zelai erdian edo erditik sortzen dira utxunak, orduan, birekin batek posizioa mantentzen du, eta besteak baskulatu egiten du bi aldeetara, edo batak baskulatzen du, eta besteak gelitu egiten da, orduan, zulo horiek tapatzeko edo bi Euskarrirekin dan aproposa egin daitekela, gainera kontuan hartuta Manolin den jokalari mota, ez? Eta Oier ez alduzue aipatu behar, Inaut, zer demontre da, badakizu ikaragarri gustatzen zaidala? Bai, Oier uste dut oso partida honak egiten ari dela, baina Alkorkonen ez zuen hola bereziki dizbirarik egin, ez, lan defentsi horretan. Oztopatu zuen, ez? Bai, baina gauza da nik uste dut Alkorkonek jokoa pixka eta aurrera xeago sortu zuela, ez? Eta orduan uste dut Oier aurrera xeago zegoela kokatuta orduan ezin izan zuen behar bezala moztu Alkorkonen jokori, dena den, garbi dago lan iztugarri egiten duela, eta gainera... Oxigeno pilo bat ematen die taldeari. Eta batez ere nik uste dut nabarmentzekoa dela Roberto Torresi lan asko kentzien diola, eta nolait ere askatu egiten duela Roberto Torres, eta hola, Roberto Torresek ez du zertan defentsako lan horretan zentratu, eta, zentrada daiteke beste mota bateko, hori da, sormen jokoan, hori da. Utz dezagun gibelean hor gehiago hau, eta egin dezagun so aurrera, urrengo itzordua, Osasuna zaleentzat, larun batean, arratsaldeko 6etan, Sadarren Ponferradinaren kontra. Hor, itxira postuetan, edo hor salbatzeko borrokan sartuta Ponferradina, zer espero dezakegu, Iñaki? Ponferradina egia esan gogoratuko zarete, ez? Zora egin jokatuko partidan, ze azpindu hartu zen Osasunakan, iruta huz galduz, okeraz banago, baina, aldea berez asko aldatu da, ez? Orduan, postu asko egin ditu bera, gogoratuko zarete. Iaz igoerako leian ibili zen, eta horten aldiz, jitxira saiestekoan. Eta hori da, ez? Lehiakortasun puntu hori eukiko du, ez? Eta partidaz, Ponferradina, hor dago, ez jaizteko lehia horretan, eta horrek zailtasun bat gehiago ematen dio partidari. Eta, azkeneko emaitzari dago ginez, Ponferradina gazto, Zaragozaren kontra berdin duzuen, eta, ez dut uste lehenengo itzuliko Ponferradina deni, baina, partida zaila izango deniz, dudarik ez dut. Zuk zer espero duzu, Einaut? Hor nik uste dut lehenengo galdera bat egin behar dela, ez? Zer nahi dugu, play-offa, lehenengo bi postuak, ez? Atiko deriton hori, nik uste dut... Partidaz partida, joan behar dugu. Bai, baina, nik uste dut ja, 6 partida bakarrik gelditzen direla eta behar dela, ez? Helburu bat finkatzea. Helburu atiko alima da, garbi dago,
etxean 3 partida ditugu, kanpoan beste 3, eta 6 partida horietatik, 4 esan daiteke arerio nahiko aulen kontra direla, ez? Horietako bat, Ponferradina, zeina... Ponferradina, Bilbao Athletic, Numancia eta Huesca, ez da? Aulagoak dienak. 4 horiek irabazi berra daude, behintzat, nik uste 4 horiek irabazita, lehen 2 postu horietan egongo garela, eta gero, karo, girtera oso zailak daude tartirera, eta gero baitan astiken. Okerrena da, azken jardunaldian Oviedoren kontra, okari zuzen baten kontra jokatu beharko duela Osasunak etxetikat. Beraz, etxeko lanak, zentzu literal eta figuratuan, aurretik egin behar, ez da? Karo, lanak itxigabe iristen bagara azken jardunaldi horretara, egia esan oso zail izango du, zetartiren Oviedo oso talde... Oso sendoa dabil. Oso sendoa da, bai, hori da. Orduan behintzat gutxienez etxekoak irabazi, etxeko 3ak irabazi, eta etxetik kanpo, puntuak lortu, banaka edo 3naka, baina puntuak lortu. Zuk, Iñaki, kiniela egiten asizkero zer diozu? Lehenengo 2etan galituko garen. Baina, emaitza bat ez, kiniela diote datorren larun bateko norria okara begira. Nik izan dut Osasunak irabazi bai, eta 2 gutxienez. 2 eta huts. Zuk zer diozu, Inaut? Nik 4 eta huts. 4 eta huts, gol festa. Gola berase irabazteko, bai. Baina golak norenak, esan edote, atezainak, aurkako atezainak bere atean, gero ze arbitroak jota beste bat, eta ez dakit asko zaukera gehiago dauzkago. Urko berak pare bat sartuko ditu, ziur naiz. Edo baloi biltzaile batek, ez? Esan edote, ordu mutil horietako batek sartuta. Enpin, ikusiko dugu, nik golfestarik ez dute espero, bat eta hutsekoa oraintxe sinatuko nukeen. Egiaren aitortzeko golalde alde batera utzita. Ederki, bikote, bada estimatua dago, ongi segi, datorren ostiralera arte, eta entzuleok badakizue Euskara txukun zuzen eta zoragarrian informazio gehiago jaso nahi baduzue Osasunari buruz, tasoareko hitza dela bilatzen duzuen edo behar duzuen webgunea edo bloga. 9 eta 54 modu naturalagoan esan da 10 laurden gutxi jotzear, jarraian aholku interesgarri zenbait eta horien ondotik Twitterreko kronikia. Metropoli Forala saioan, Osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Entzule bikainak ditugulako, Metropoli totala. Biba zue! Gora! Aste honetako ostiralean zentralen Puin taldeari gorazarrea momorekin, larun batean loulogioren umore berezia. Kontzertuen ondoren eta goizaldeko 4 arte, Central Sessions, Central zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea, hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu, ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 948242136. estudiomediconavarro.com. Txikientzako festa eder bat nahi. Zatoz kilikili jolas parkera. Kilikili, bolak txirrista gaztelu puzgarriak. Aurren urtebetetze meriendak kilikilin. Helduentzat kafetegi zabala dugu. Kilikili, Marcelo Zelaieta 86, 948363662. Kilikili. Eta orain, bisita gaitzazu kilikili.net webgunean. Aste azkenero Zabalgune eta Ermitagainako merkatuetan prezio bikainak topatuko dituzu atal guztietan. Bilatu prezio berdeak gure saltokietan. Aste azkenero prezio berdeak Zabalgune eta Ermitagainako merkatuek eskaintzen dituzten kalitatea eta arretarekin. Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ansoaingo Euskararen eguna.
Larunbat eguerditik aurrera kale jira Ansoain kantu, Zeguzki eder dantza taldea eta euskararen jaima. Ordu biterdietan bazkari herrikoia, ondoren bikokote aurrentzako antzerkia, Siba euskal kirol eta jolasak eta arratsaldeko 7:00 aurrera dantzaldia. Bazkarirako tokiak hartzeko asteazken eta ostegunean, 9-8-8-3-2-2-4 telefono zenbakian. Antolatzaileak Ansoaingo udaleko euskara zerbitzua eta Ezkaba ikastetxe publikoa. Metrópoli forala. Txori txiki polit bat lehioan kantari, kontu txiki polit bat esan dit gaur neri, kontutxo bat, kontutxo bi, ez galdetu neri hori, kontu hori galdetu. Ikertu biari Euskal Herriko, Europako, munduko, unibertsoko, galaxiako sintorianik onena duen kolaboratzailea iritsi da gure irrintzi dorreko estudio nagusi honetara. Ikertu bi, egunon. Kaixo, egunon. Gure gizona Twitterren, gure kronista, 8. lurraldean, bueno, horrelako zerbait, ez? Txio herriko gure berri emailea. Zemuz astea, Txio herrian? Ongi. Emankorra? Bai, bueno, bazoen gauza batzuk. Bai. Maiatzaren lehenarekin hasiko gara, eta umapen sailkapenaren arabera gizabanako txiolarien artean, euskal txiolarien artean itzalik handiena duen emakumearekin. Maialen Iriarterekin. Maiatzak bat, gora munduko langileak. Zapalduenak, okarren ordainduak, ordaindu gabeak, langabezia gehien pairatzen dugunak, Andrea gara. Hau da, txio serio batekin hasi gara. Bai, maiatzaren lehenak bigarren seriotasuna ez dauka, ezta? Ez. Maialenek badu ironia puntu bat, hainbatetan, eta beste zera bat, baina hau bai. serioa. Ederki, Santi Leone klasiko bat gure txio bildumetan, zer dio? UPN moderatzen ari dela aditzen dudan aldi oro, Carlos Salvadorren txioak irakurtzen ditut. Bai, ongi dago. Sendagai egokia izaten alda. Aurrekoan, gainera, atzo uste dut, kateatu zirelako polemika labur batean Carlos Salvador, diputatu regionalista, eta Santi Leone Ororostorm. Zer dela gauza, bada Salvadorrek txiokatu zuelako albiste bat, eskuineko edabide digital batena zioena, Usue Barkosen infernu fiskalak ez duela aurreikusi bezain beste diru bildu. Eta Santi Leonek finezia handiz Salvadorri erantzun zion, akaso arazoa da zenbait patriota nafarrek dirua Madrila eramaten dutela eta sikabetan sartzen dutela. Izan ere gauza jakina da Salvadorrek sikap bat duela, hau da, zergetan 1% edo 1% ordaintzen duen inbertsio akelarre bat. Hori da. Ikaragarria. Bai. Baina uste dut berak itziola erantzun, ez? Beste bat, trolloietako batek erantzun zion, eta orkateatu ziren. Agian beraz, Salvador, bai, liteke bere B plana edo B kontua izatea. Gainera, bitxia da, digarria, ez da, nola funtzionatze duten, infernu fiskala, esamolde hori erabiltzena ari dira Nafarroko aldaketaren indarrek adosturiko zerga erreforma horrentzat, eta kurioski hori erabili du eskuineko edabide digital horrek, hori erabili du Carlos Salvadorrek, eta gaur Diario de Navarran, Pomesek, Zintank, eskuineko Zintank ezagun baten buruak hori bera erabili du, ez? Esamolde ateratze dute, eta venga, barriatze dute argumentarioa, haien kideen artean, burkideen artean, eta gero horri biltzen dira euri fina nola. Ezta? Jak, guzion barruan sartu nahian. Sebi dezagun gure tuit antologiarekin, jarraian Asier L. Argiako kazetaria. Ruperrek esango zukeen bezala, mendea eta segundua gurutzatzen diren lekua. Eta hor, Josu Kristok egindako
Oso grafiko bat. Infografia ona. Bai, kakagurea eta ez dula, ez? Ez dira momentu batean elkartzen direnean, hor ondamendia gertatzen da. Bai, hor grafika batean ez dula, halako uin bat, beste batean kakagurea, beste uin bat, sekuentzia ezberdinak egitze dituzte, baina goian elkartzen dira lakune batean, eta hor ondamendia omen dator. Eskatologiko xamarra, baina ikutu friki eta zientifiko batekin. Bai, oso grazioso. Eta gero Ruperrekin ikutu poetiko batekin ere bai. Martin Kitxok, zer dio? Bokata karekin, gehi, ingelesezko hitz bat, gehi, liburuzka osoa gaztelania hutsez, berdin kosmopolita. Eta hor, gros bokata week. Traola kosmopaletoa, ez da? Gros bokata week, tota no. Bai. Eta gero gainera, ez datorre irudi honetan, baina gero besteren batek jarri zuen, gainera irudia, bokatarena, hamburguesa batena dena. Hala, hori enekia. Horrelako ikur bat, ikaragarria. Mikel Pagadi, Euskal humoregilerik onena diferentzia handiz ene uste makalean, edo, diferentzia handiz akaso ez, baina onena bai. Zer dio? Goiz ere, pasa zaigu tontamentian. Winston Churchill. Oso ona. Geure Zilborrari ere erreparatuko diogu, besterak beste ikusteko pinportarik osotu zaigun hor barruan, ikertu biak zer izkiriatu du. Dirudienez, Sheriff Esporrin Suediatik pasatu da ikurrina debekatzera. Esporrin. Sheriff Esporrin, oso hashtag polita izan zen. Bai, egia da. Eta gero, existituko espalitz asmatu beharko genuke. Bai. Ez? Zanet oso emakume mankorra da Twitterrerako, diot. Eta gure nepotismo ariketarekin segituko dugu, Zilborrari begira, honetan pinporta badakusat, zer dio Juan Cruz Lakastak. Abenduaren 20 demokraziaren besta izan bazen, ekainaren 26 demokraziaren afterra izanen da, ezta? Afterrauerra, ezta? Afterrauer. Bai, ez, nik uste du kontzeptua hori dela. Bai, esko gustatu zait. Festa luzatzen denean, ez? Biharamunean, afterrauerra. Kontua da horrek arazoa duela, ez? Batzutan afterrauerra da pixko bat lamentablea. Bai, samarra izaten da. Orduan, ikusiko dugu nola den ekainikoa. Zer demontra ateratzen den horretatik. Nago batzu beldur direla. Ez ote den after hour kamalgarri bat samarra izanen, ez da? Zenbait indarrentzat, ataka istu samarra izan daiteke. Ebertzinek aguentatzen duen gehien, parranda, ez? Bai, ajea sekulakoa izaten alda, esanen dugu. Bueno, tira, publizitateari tarte bat gorde diogunez, estimatua dago ikertu bia, gaur 8 arte, eta Igor Eskudero, eman egurra, otoi. Beti geldituko lizentzia. A sigh is just a sigh. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 9480603 Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ez dakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskaraz atendituko zaitugu. Oroitzen alzara aire zabaleko jinkanez, lagun berriez, txangoez eta monitore jator hartaz, ederki pasatzen genuen, ez da? Eman seme alabei uda zoragarria Rural Kutxako haurudalekuen bidez. Kirola, abentura, dibertsio handia. Informazioa campamentoscajarural.com. Rural Kutxa, badabil. Bainez dekorazion toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz.
Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja, orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Gure lurra zaindu nahi duzu, zatoz Ekia Ekodendara eta ezagutu zure baratzerako ditugun produktu guztiak. Landareak, haziak, intsektizidak, ongarri eta azeribuztan estraktoak baita konpost egitekoa ere. Ekia Ekodenda elkarrekin ingurumena zainduko dugu. Ekia Ekodenda, Fuente del Hierro Karrika, Iturrama. Gainean ditugu goizeko 10 eta beti iristen gara 10etara kanta honen konpainian. Aurrekoan entzule batek galdetu zidan, entzule eta lagun batek galdetu zidan, baina ze kanta da hori klasiko bada eskarena, baina zein? Hau, The Specials, ezta? Igor? Hori da, The Specials talde mitikoa eta kantaren izena A Message to You, Rudy. Bikaina, bueno, niri asko gustatzen zait. Oso atsegina iruditzen zait eta, bueno, beste garai batzuk dakarzkit gogora. Edo nola ere, entzule Janandere Maiteok esan dizuegu da. Gainean dauzkagu goizeko 10 horrek zer esan nahi du. Bada jarraian Euskadi Irratiko lankideek, albiste emangizun jaur zoragarri horietako bat belarriratuko dizuetela. Eta horren ondotik zer, bada Metropoli Foral gehiago, Peio Arginarena handiarekin. Asteko dekalogoa gozatuko dugu, Santi Leone, pentsalari librearena edo libre pentsalariarena. Hori esan bezala, albiste emankizun jaburraren ondotik, Euskadi Irratiko lankideen eskutik. Eta zer galdetuko diegun haiei, ea zer du den? Ez? Zerbitzuak, albisteak. Jaun Andreok, egunon guztioi, Arnaldo Otegi gaur Euskadi Irratiko faktorian ardurak betetzeko eta ekarpenak egiteko prest dagoela azpimarratu du Otegik, beste zer baino lehen, eta argi utzi du hasiera-hasieratik proiektu independentista berria behar duela herri honek. Azken inkestek independentzia nahi dutenen kopuruak behera egin duela erakutsi izana, eragile politikoen ardura dela onartu du, eta esan bezala proiektu berriaren beharra azpimarratu du gurean Arnaldo Otegik. Independentziaren bidea ez da arraza izango, independentziaren bidea jorratu egin behar da, baina horretarako behar dugu proiektu independentista berritu bat herri honentzat, beste parametro batzuetan eraikiko duena proiektu hori, proiektu askatzaile bat izan behar da, eta erakargarria izan behar zaio jendeari. Horrek koste badauka. Eta koste izango da, baditugula parean bi estadu, parean jarriko direnak, eta koste hori ordaindu beharko dugu, baina problema ez da hori, problema da, eta ze koste daka dependentziak. Eta Iñigo Urkullu lehendakaria bertan dela, Arabako Foro Ekonomikoaren lehen saioa egiten ari dira gaur. Marina de Vicente, ze azpimarratu du lehendakariak bere jardunean, egunon? Egunon, azken 6 hilabetetako paralisi politiko eta instituzionala kezkagarria da eta pairatzen ari gara, Iñigo Urkullu lehendakariaren arabera, egoera kezkagarria eta baita arriskutsua ere dela dio Urkulluk ekonomian. Azken 9 hiruhilekoetan hazkunde ekonomikoa izan dela nabarmendu du Urkulluk eta nahikoa espada ere joera ona dela dio, alere 2020 arte ez gara itzuliko krisi aurreko egoerara. Aurtengo lehen hiruhilabete hauetan hazkundea 3,2% izan da, eta egun langabezi tasa 12,8%koa da. Estatu osoan txikiena. Badakigu asko dugula egiteko, baina markatutako estrategiak emaitza ona eskaintzen ditu. Urrengo belaunaldiei begira ere Jaurlaritzaren konpromisoa berretsi du gazteei enpresen ateak irekitzeko enplegu aukerak eskaintzeko. Arabako lehen foro ekonomikoan hizketan jarraitzen du momentu honetan Iñigo Urkullu lehendakariak.
Erasoa izan da bestalde goizaldean Euskal Herriko Unibertsitateak Gasteizen duen errektoradutza ordean ez ezagunek 2 kurpili su eman diote egoitzaren atearen parean eta suak kalteak eragin ditu atean eta fatxada ere belztu du, baina kalteak ez dira handiak izan. Bertako zaindari bat saiatu da sua extintorez zitzaltzen eta ondoren suhiltzaileak bertaratu dira. Sua izan den egunean, maiatzaren lehenari lotutako paskinak eta horriak aurkitu dituzte. Ertzaintza gertatutakoa ari da ikertzen. Eta Iruñean 2 udaltzainek zauriak izan dituzte asteburuan izandako liskarretan. Guztira 13 dei jaso dituzte Iruñean udaltzainek liskarrak eta borrokak tarteko. Eta Valentzian gizaseme bat hil eta beste 2 zauriak izan dituzte etxe batean piztu den suaren ondorioz. Sutea gaur goizeko 7etan piztu da etxe bizitza batean, 61 urteko gizona hil eginda bertan, 88 urteko emakume batek erredura larriak izan ditu, eta 56 urteko beste lagun bat bularreko minez erietxeratu ere egin behar izan dute. Polizia suaren nondik norakoak ari da orain ikertzen. Kirolak, Xabier Murua. Txirrindularitza, Asturiasko itzulian, gaur azkeneko etapa izango dute txirrindulariek, Bueñon hasi eta Obiedon amaituko da, guztira 121 kilometro, ordu erdi barru hasiko da etapa. Ibilbidean 5 mendate, lehenik 3. mailako 4, eta bukatzeko 2. mailako bat helmugatik 7 kilometrora. Salkapen nagusian, oraingoz Caja Rural agintari, lehenengo postuan da Hugh Carty, 2. talde bereko Sergio Pardilla, 26 segundora, eta jarraian Euskadi Muriaseko 2 ordezkari, Garikoitz Bravo, 34 segundora, eta Mikel Bizkarra, 44 segundora. Errepidean, gaur goizeko lehen ordutan izandako arazoak jada konponduta, ordu honetan ez da zirkulazioari traba egiten dion aparteko eragozpenik segurtasun sailetik eta Nafarroako foruzaingotik esan digutenez. Eta hotz esnatu da eguna, izotza ere egin du barnealdean hainbat puntutan, baina orduak aurrera eginala eguzkia nagusitzen joan da eta hala jarraituko du egun osoan ere. Eguzkitsu eta gutxinaka epeltzen ere joango da. Hori bai, bero konturik ez da gaur izango, 15-17 graduren bueltan errendituko dira eta termometroak gaur. Goizoko 11etan berri gehiago hemen Euskadi Irratiaren sintonian, ordura arte informazioa noiznahi eitb.eus atarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, orain lizentziarekin. Gora gu eta gure entzuleak. Gure lurra zaindu nahi duzu, zatoz Ekiaeko dendara eta ezagutu zure baratzerako ditugun produktu guztiak. Landareak, haziak, intsektizidak, ongarri eta azeri buztan estraktoak baita konpost egitekoa ere. Ekiaeko denda elkarrekin ingurumena zainduko dugu. Ekiaeko denda Fuente del Hierro Karrika Iturrama. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquín Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Bainez dekorazion, toldoak, eltxosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Oroitzen alzara aire zabaleko jinkanez, lagun berriez, txangoez eta monitore jator hartaz, ederki pasatzen genuen, ez da? Eman seme alabei uda zoragarria Rural Kutxako haurudalekuen bidez. Kirola, abentura, dibertsio handia. Informazioa campamentoscajarural.com. Rural Kutxa, badabil. Dietak egiteaz nazkatuta? Zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu? Edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan? Izaskun Berasategi dietista nutrizionista. Osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 6-5-1-5-8-8 eta izaskungidoi-nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, Euskara zatendituko zaitugu. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu.
Reformastia erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 948-0603-760. Reformastia, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Metrópoli forala. Amarrak eta bederatzi, berriz ere txanda hartuta Iruñeko irrintzi dorretik euskalherriirratia.eus, FM-ko 91.4 Metropoli forala zeharkatzen jarrituko dugu 11 bitartean. Lehenik eta behin iritziaren tartea zabalduko dugu, minutu bateko manifestua entzuteko Ariaz bestaldean daukagun laguna. Aitor Etxarte irakaslea, egunon? Baita zure pello. Eta nahi duzunean zure predikuarekin aurrera. Ai, ama predikua. Aberaztasuna bat. Nafarroko jendartea zarra da. Estimazioek diote 2029 urtean gazteak 2002koaren parekoak izango direla. Beraz, aurretak gazte urri eta zahar ugari, gerota ugariagoa gainera. 2. Erretretaren atarian diren belaunaldiek dira inoiz ondasun kantidade handiena pilatu dutenak. Ziklo ekonomiko ezagun baten ondorio izan da. Norberaren merituarena baino gehiago. Beraz, zarrasko, ase eta gazte saldoa prekario. 3. Zer egin belaunaldien arteko haustura saiesteko? Zer egin zarraskok pilatu duten etxe ondasun diruarekin? Noren bezederako izango dira ondorengorik gabeko askoren kapitalak. Batik baino gehiago egiten duena, hau da, bidaietan eta kapritxoetan xautu eta listo. Zer egingo dute gazte askok lan finko eta duini gabe? Nola egingo diote bizitzari duintasunez? Bakuninek idatzi zuen, erentziarako eskubidea gure iritziz deusestatu egin beharko zen. Irauten duen bitartean, desberdintasun ekonomiko hereditarioa bihurtzen delako. Ez pertsonen arteko ezberdintasun naturala baizik eta klaseen arteko artifiziala dena. Hildakoen ondasunekin funtsa sozialak sortu beharko lirateke, bi sexuetako aurren heziketa eta formazioa sustatzeko jaiotzen direnetik, helduak izan arte. Hor bukatzen da, bakuninena. Ez dakit ba, zerbait asmatu beharko dugula, pentsatzen dut. Izan ongi lagunok. Pentsamendu anarkista horrekin, agurra Aitor Etxarte, datorren astera arte ongi izan. Izan ongi bai. Metrópoli forala. Hard rock, hallelujah. Hard rock, hallelujah. The saints are crippled on this sinners' night. Lost are the lambs with no guiding light. Lost can roll like thunder, the rock's about to roll. It's the apocalypse, now made us soul. All we need is light.
Astelena izateko gogor etorri zara, Santi Leone, egunon eta ongi etorri. Egunon. Libre pensalaria zaitugu, dekalogoa ekartzen dugu, eta astelenero 10 kontu aktualitateari begirada poliedrikoa botatzen diogu. Honek zerikusia dauka zerekin ekarri duzun kanta honek? Bueno, hau Lordi taldearen kanta bat da, eta Eurovisionen jokatu zuten, jokatu zuten, duela urte batzuk, eta uste gainera, Finlandiaren izenean, eta uste gainera irabazle gelditu zirela, eta okerrezuan nabil Eurovisionen historian entzun den heavy metal kanta bakarra izan dela. Heavy metalak badu dekadentzia puntu bat, eta Eurovisionek ere bai, ez? Eta biek elkartzen diren tokian Lordi taldea sortzen da. Bueno, horregatik ekarri dut. Bueno, Eurovisionen beste lorpena da, denak ados jartzea lortu duela pasaden aste honetan, ez da? Ikurrina sartu du, esperski gainera debekatutako banderen artean, Estatu Islamikoarekin batera, antolatzaileek barkamena eskatu dute gero bai, baina Ikurrina ezingo da erakutsi jaialdian. Bai, baina nik uste dut horrek erakusten duela Suediako antolatzaileek ez dakitela norgaren ere, holako zerbait. Okerrez manabil, Eurovisionen bakarrik erakusten aldira parte hartzen duten estatuen banderak. Beraz, Ikurrina ezin da erakutsi ez. Zerrendan egon edo ez egon, berdin da. Eta halako batean, zerrenda hori prestatu dute, eta, Estatu Islamikoa bai, estatua da, ez dakit edo, erdipurdiko estatua edo, zalantzan dagoen estatua, baina estatua omen da, eta beraz, akaso normala da, baina gu ezkara estatua oraindik, ez? Eta beraz... Bueno, Ikurrina ez ezik, esan dugun bezalaxe, hor dira Estatu Islamikoarena, Kosovokoa, Krimeakoa, Palestinakoa, eta Karabatx garaikoa ere. Bai, baina, hor batez ere Estatu Islamikoaren banderarekin parekatu izanak sortu du kalapita, ez? Edo eskandalua, edo mina, ez? Eta horregatik, eta hor, hala ere, mundu guztia erran bezala, zuk erran duzun bezala, ez? Ados jarri da, eta Ikurrinen alde atera da, ez? Baita Rajoi ere, Rajoik txio bat bota zuen, eta bai, Ikurrina Espainiako bandera legala eta konstituzionala da, eta normala, eta ez dakit nola. Bueno, kontu arrazatzen, azken batean, hor Ikurrinen alde egiteak ez zuen, edo ez du inolako ondoriorik, ez? Ondorio izanen du, Euskal talde bai honen dela Eurovisionera, ez da posible, ez? Dena den, Eurovision kezkarako motibo bilakatzea, politika gintzan, Euskal Herriko politika gintzan, Urkulluk ere hitz egin zuelako, ez da? Eta Espainiakoan, ikaragarria da, ez da? Bai, gainera bitxia da, ez? Orai, Eurovision akaso begitan hartuko dugu horregatik, ez? Banderari egin dionagatik, eta ez musikari egin dionagatik, eta akaso begitan hartu behar genuen musikari egin dionagatik. Urkullurena ere bitxia izan da, ze Urkulluk garaibateko lelo bati buelta eman dio, ez? Garaibatean, oiuka itzen ziren manifestazioetan, espainola ez, Ikurrina bai, eta Urkulluk bere adiezpenekin buelta eman dio, ez? Eta orai, erdi espainolez, erdi euskaraz, Urkulluk erran dio, espainola ez, Ikurrina bai. Txiste txarra, en fin, espainola bai eta Ikurrina bai, holako zerbait, ez? En fin. Maiatzaren lehena, atzo, Zarama taldearen kanta ikaragarria, hori ere, sindikatuek eskatu zituzten prekarietatearekin amaitzea, eta besteak beste aldaketa politikoa, bai hemen eta bai beste hainbat tokitan. Bai, Espainian bai aldaketa eskatu zuten, Nafarroan ez dago hain garbi, edo ez dago hain argi, ez? Edo, ezkerrera mugitzeko eskatu zioten hemengo gobernuari, baina antza sindikatu batzuk ez daude soberados Nafarroan gertatu den edo gertatzen ari den aldaketarekin. Eta bai, atzo langileen nazioarteko eguna, eta, teorian, ala diote, krisitik ateratzen nahi gara, baina kontua da nola ateratzen nahi garen, ez? Eta bai, orai, gero eta lanpostu gehiago, edo lanpostuak sortzen nahi dira, baina kontua da nolako lanpostuak, ez? Eta hori da, prekaritatea da, orai, igual, kezka nagusia, da, arazo nagusia, ez? Hori, eta horrekin batera, alde batetik fite hauteskundeak izan ditugu, baina biztan da botere ekonomikoaren esku dagoela, ez? Eta botere ekonomikoak hartzen dituela orai erabakiak eta agintzen die politikari zer egin behar duten edo zer nolako erabakiak hartu behar dituzten. Eta beraz hor dago koska, ez? Zerbait asmatu behar dela, oraintxe Aitor Etxartek errandu, ez? Zerbait asmatu beharko genukela gauzak aldatzeko, eta nik uste dut hori dela behar bada premiarik handiena gaur egun, ez? Ezkerretik
ezker pensamendutik zerbait asmatu behar dela, bueno, neoliberalismoaren oldarrari aurre egiteko. Maiatzaren leheneko manifestazio horietara politikariak ere agertzen dira, atzo besteak beste Madrilen eta honek harritu ninduen Ciudadanos alderdiko kideak. Bai, Ciudadanos teorian ez da eskuinekoa ez ezkerrekoa, ez populista da, baina eta, bueno, itxura ere egiten du, ez? Bistan da, hartu nahi dituen neurri gehienak edo neurri guztiak langileen kontrakoak direla, eta gainera, arraten dute Rajoyren lan erreforma aldatu nahi dutela, baina okerreko bietik aldatu nahi dute, hau da, gogortu egin nahi dute, eta beraz, hala ere, itxura egin behar dute, atea behar dute, eta erakutsi behar dute, ados daudela, hainbat aldarrikapenekin edo hainbat en fin, lelorekin. Lanari buruz, ari gara solasean, langabeziaz, eta Urkullu aipatu dugu lehen ere, Eusko Jaurlaritzako buruak gazteak atzerrira joatera animatu ditu, hori ere gogorra izan da. Bai, eta gainera erran zuen, esperientzia interesgarri izan daitekela, aberasgarri izan daitekela, ez? Eta erronka itzuleran dagoela. Igual, Urkulluren hitzak entzunen ditugu lehenbizin, eta gero komentatuko ditugu. Ikuspegi global hori indartzeko oso garrantzitsu jo du Inigo Urkulluk gazteak atzerrira joatea. Eta erronka izan beharko litzatekeela itzultzearen. Gizarte bezala kalitatezko enplegua sortzearen erronka jarri du mahai gainean. Erronka itzultzea, baina momentuz zoazte. Bai. Kontua da nola aurkezten den gaia, ez? Polita da, interesgarria da, abentura da, aberasgarria da atzerrira joatea. Eta hori egia da, baldin eta ez bazaude behartu, ez? Baina kasu honetan gaia da edo hemen kezka da gazteak behartuak daudela atzerrira joatera, hemen ez baita lanik, ez? Duela urte pare bat, igual ETB-en zera albiste bat ikusi nuen, eta hor komentatzen zen, orai erizain Euskal Autonomia Erkidegoan, erizainak prestatzen ari zirela Finlandiara joateko, ez? Eta albiste den tonua zen, zein interesgarria, ez? Finlandiara joateko aukera izanen dute hor ohitura berriak ezagutuko dituzte, jende berria, interesgarria, ze polita. Ze polita nahi eta joaten baldin bat zara, baina, en fin, ez baduzu bertze aukerarik ez da polita, ez da larria da, ez? Eta hemen egoerak ezkarri baten aitzinen gaude. Gernika aipatuko dugu segidan, Gernikako bombardaketaren urteurrena izan zelako pasaden astean, apirilaren 26arekin batera. Bai, urtero bezala hori ere gogoan ardu genuen, eta horren oroitzapena ekarri genuen gaurko egunera, eta hori ikusten da oraindik gerra zibileko zauriak neurri batean irekiak daudela, ez? Behin da berz, aipatzen da gerra zibilari buruz mintzatzea itxita zeuden zauriak irekitzea dela, eta nik uste dut ez oraindik hauniz falta dela, hauniz ikertu behar dela, eta krimena honitz aitortu gabe daudela oraindik, ez? Eta beraz, data guztiak, memoria freskatzeko bali duten data guztiak importanteak dira eta interesgarriak dira. Eta Pablo Picassoren Gernika kuadroa, C batekin, ekarriko aldute Euskal Herrira inoiz? C batekin eta U, ez? Edo Princesa Sofian jarraituko du? Nik uste dut Princesa Sofian jarraituko duela. Garai batean izan zen eztabaida handi bat, eta gainera Princesa Sofiako edo arduradunez txosten bat edo hainbat txosten prestatu dituzten, erakusteko zinezkoa zela kuadroa ekartzea, eta ez zela posible. Eta ematen du ez dagoela borondate hundirik ona ekartzeko, baina auskalo, ez? Gauza arraroagoak ikusi ditu. Gogoratzen duzu, Guernika Jarnikara, ez da? Bai. Lelo ura. Gernikatik Donostiara eginen dugu salto, Otegik nolabaiteko forum batean hartu zuelako parte, ez da? Gara egunkariak antolatutako foroa edo dena delakoa. Bai, foroa, hor galderak izan ziren, baziren kazetari batzuk, gero gainera Iñaki Sotok hasieran eskerrak eman zizkien bertze kazetari batzuek, Iñaki Gabilondori, orai izen aztu zaidan, baina katalan bati ere... Bideoaren bitartez, ez da? Egiten zituzten galdera. Eta hor pixka bat, Otegik bere ikuspuntuak azaldu zituen, nola ikusten duen iragana, etorkizuna, zerrin behar den, eta momentu batean, kazetari batek
surfarekin edo surfaren konparazia erabili zuen galdera bat egiteko, pues bueno, batzuek surfa egiten dute, beste batzuek surfa ikusten dute barandatik, hondartzatik, eta hor bi ikuskera diferente ditugu, eta bueno, bi ikuskera horiek helburu bakar baterako nola uztartu, ez? Hori izan zen galdera, eta Otegik, bueno, gogoeta egin zuen surfari buruz eta aldi berean, politika gintzari buruz. Bere erara, eta gure surfa zen izan behar da. Baina bardurarekin, pluraltasun guztia onartuz, bakoitzaren ikuspegiak onartuz, errespeto horretan denak surfea egitea jutea, zer da? Bakoitzak bere honena jartzea, herri honek askatasuna lortu dadin, eta herri honetan alternatiba sozial bat eraiki dadin. Eta nik uste dut hori nola egiten da? Nik askotan aipatu izan dut errezeta bat, baina ez da nire errezeta, niretzat zentzu arruntaren errezeta da, eta da, jendearekin amable izan behar da, jendea entzun egin behar da, ez dakagu beti guk arrazoia, gure olatuak eta besteenak ez dira bata bestea baino hobea, bakoitzak bakoitzean disfrutatu egiten dugu, eta gauza guztien gainetik irrifarra, umorea, pasioa, zen eta gu borrokan zoriontsu izan behar gea. Zetik badakagu... Surfa eta olatuak, eta surfaren barruan ere windsurfa dago, ez da? Eta orain arte behintzat Otegik haizearen kontra egin du surfa kartzelan zegoela behintzat. Bai, baina orai iduri du haizea alde nahi dutela, eta, bueno, eta surfa eta gozamena, ez? Disfrutatu egin behar dugu, egiten dugunarekin, gure borrokarekin humorez, eta herribarrea, eta bueno, joan den astean aipatu beren Larrunen Joseba Gabilondok artikulu luze idatzi zuela, eta hor ere aldarrikatzen zuen gozamena, ez? Gozatu egin behar dugula gure nazioaz, gure izaeraz, eta gure borrokaz, ez? Eta eduri du, bueno, bide horretatik, eta aipatzen da, ez? UPNek bere diskursua moderatu nahi duela, hemen nik ikusten dut moderazioa, ez? Gure olatua ez da bertzena baino hobea, gure olatua ez dugu beti arrazoi, eta diskursua benpin ikusten da berze aldarte bat, ez dakit nora goazen, nora eramanen gaituen unek, baina, bueno, nik uste dut Arnaldo Otegik badakiela, mintzatzen badakiela solasean, eta bueno, hori importante dela, eta kaso emaitza honak ekarriko dituela. Santi Leone libre pensalariarekin gozatzen, ari garenez, austeritateaz, mintzatuko gara segidan, gozatzeko gutxi ez da, austeritatearekin, hori eskatu baitu nork eta Felipe Seigarrenak, ez da? Bai, da, bueno, honei deitzen zaio, zera, argudioa dominem, argudioa ez, baina, klaro, Felipe Seigarrenak hori eskatzeak badu grazia, ez, azken batean, ez da pisu txiki batean bizi, jauregi handi batean baizik, ez, eta gastua handia eragiten duen, jauregi batean hain zuzen ere, eta beraz, ez dakit. Gainera bitxia da... Badu jate bat, badu Rolls Royce bat... Bai, bueno, denetarik. Blu-ray bat, ez, Pablo Iglesiasek emandako Game of Thrones ikusteko, beraz, denetarik, ez. Baina... Gainera bitxia da, ez, pixka bat, ikusten da, edo, behin da berriz arripikatzen da, edo lelo, edo modako lelo bihurtzen ari da, demokrazia garestia dela, ez. Parlamentua garestiak dira, politikaria garestiak dira, botazioak, hauteskundeak garestiak dira, eta iduri du hor aurreztu behar dugula dirua, ez dakit, igual bertze gauza batzuetan aurrezten alda ez, baina behin da berriz orai batzuek jomugan jarri dute demokrazia bera edo demokraziaren sistema, ez, demokraziak funtzionatzeko erabiltzen dituen tresnak, ez, hori, hauteskundeak eta parlamentuak, senatuak, horiek ze garestiak diren, ez, eta nire ustez hori arriskutsua da. Muy deficiente, muy deficiente, muy deficiente. Hiru evaluazio egin nituen, Koun, Ubin, Non eta Navarro Bilosladan literatura irakasgaian, muy deficiente, muy deficiente, muy deficiente. Nor nuen literatura irakasle, Ignacio Aranguren jauna. Beraz konten zaude, ez? Orai, eman zioten sariarekin. Testu komentarioak ez dakizu egiten. Literatura espainiarra ez dizuete irakurtzen laguntzen ikastoletan. Bueno. Gizon jatorra, Bai. Nere emazteak ere izan zuen irakasle, eta oroitzapen hona du. Gizon jatorra eta gainera, bueno, kultura oinarritik landu duen gizona, eta nik uste dut merezitakoa Bianako printzea saria. Gainera, Navarro Bilosladan, hola antzerki tailerrak edo martin jarri zituen, ez? Nei pare bat aldiz izan naiz Navarro Bilosladan, hor egiten dituzten antzerlanak ikusten, eta bueno,
polita iruditu zait. Bueno, 1000 ikasle gutxi gora bera pasatu izan dira 35 urte hauetan bere eskuetatik, ezta? Tartean zu. Bai, hala da. Esan nahi dut, bere antzerki tailerretatik ere. Bai. Eta, bueno, en fin, ordu, iduridu, en fin, polemikarik sortuko ez duen figura dela edo persona dela, ze, ja, printzipe, edo Bianako printzea sariaren inguruko polemika desente izan ditugu, eta izanen ditugu, segurazki. Bueno, eta behintzat erregeak ez dira etorriko aurten, ezta? Hori, ongi. Beraz, austeritatea, alde hortatik, ongi. Herriberrin izanen da, Herriberriko gazteluan oso kerrezpanago? Bai, hori zen, leidetik ere atera nahi zuten, pixka bat kutsu erligiosori kentzeko, eta, bueno, beraz, orai Herriberrira eramanen dute, eta, bueno, ongi. Sin himnos chirriantes. Bueno, en fin, Diario Navarrako lerro buruak ikusteko aukera zanen dugu, eta hori ere polita zen da, eta interesgarria, eta bazka emanen digu, saio honetarako. Beste izen propio batekin jarrituko dugu aurrera, Juan Luis Zebrian, eta Zebrianen izena azken egun hauetan Panamako paperekin, Panama Papersekin lotuta. Bai, eta horrek ondorioak ezen ditu, bueno, El Confidencialeko kerezbanabila atera zuen Zebrianen izena Panamako paperi lotua, eta horren ondorioz Zebrianek antza eskatu zuen, edo erabaki zuen, edo exigitu zuen, Ignacio Eskolar kazetaria zerren egiten zuen saiotik kanporatzeaz. Hor, Ignacio Eskolarrek parte hartzen zuen tertuliano gisa edo solaskide gisa, eta baina Zebrianek erabaki zuen edo agindu zuen kanporatzeko, eta gainera debekatu omen du sextako edo talde horretako kazetaririk kontratatzea edo hartzea edo onartzea prisako taldeko irratietan eta edabidetan, ez? Eta, bueno, horrek, en fin, errakusten du nola dagoen kazetaritza Espainian, ez? Ze gauza bat da nola ze iritzi duzun eskolarri buruz, eta antza batzuek oso iritzi txarra dute, eta gainera erraten dute, gogora ekarri dute eskolarrek ere Carlos Carniceroren tokia hartu zuela zerren, eta Carlos Carnicero ere horrela kanporatu izan zela, eta orduan eskolarrek ez ziola inolako elkartasunik adierazi. Baina hori alde batera utzita, egia da, Zebrianek egin duena zentsura hutsa dela, ez? Eta gainera kontu personal batengatik. Eta gainera, bueno, eskolarrek berak horrela adierazi du, eta orai eskolarren hitzak entzunen ditu. Tu caso, Ignacio, de tu salida de la cadena SER no es la única, porque según hemos podido saber también, Prisa ha prohibido a sus periodistas participar en la sexta, en las tertulias, en los debates. Así es. Están comunicando uno por uno a todos los afectados, a todos los periodistas que tienen presencia en la sexta, o que colabora con el diario.es o con el Confidencial, que a partir de ahora también es incompatible, como lo mío, y que no pueden participar en los medios. Me parece un tremendo error porque Juan Luis Cebrián está utilizando el Grupo Prisa en una cuestión personal. Toda la información que hemos publicado sobre Cebrián afecta a Cebrián, no al Grupo Prisa. Afecta a Cebrián en sus negocios privados y en su vida privada y en sus asuntos personales. Nacho Escolar, el diario.es egunkari digitaleko burua, ezta? Zuzendaria. Eta ez dakit, Cadena Serren dena kasu egin ote dioten. Guztiek ez, Javier del Pino, que a vivir, que son 2 días edo saioa zuzentzen du. Asteburuko magazin bikaina. Nik hori haitu dut ez dut entzuten normalean, baina hainbat lagunek hori komentatu diate, ez dio Zebrianik kasurik egin, eta joan den egunean, eskolarren taldeko edo bi kazetari konbidatu zituen, ez lasestako edo bi kazetari konbidatu zituen, eta ez dakit horrek ondoriorik ikarri duen, oraindik, eta edo ekarriko duen, etorkizunean, auskalo. Bueno, humore tarte batean parte hartzen duten kazetari zenbait dira, ez da? Kike Peinado, La Sextan ibiltzen da, Zapeando saioan, eta bestelakoetan, ez da? Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen zaion Javier del Pino kazetariari. Eta kulturarekin amaiera gure dekalogoari beti bezala, eta zinemari erreparatuta askotan egiten duzun bezalaxe. Zer gertatzen zaio euskarazko zinemari? Euskarazko zinemaren zenbait ekoizlek salatu dute edo erran dute, orai euskarazko zineman arriskua dauela Espainiako ministerioak pixkat laguntzak emateko araudi aldatu duelakoz. Eta horren ondorioz, orai ETBek ematen duen laguntza publiko gisa kontuan hartuko dutela, eta beraz, ministerioak ematen dion laguntzari kendiko diotela ETBek ematen duen kopuru hori. Eta beraz, horren ondorioz, diru gutxiago jasoko dutela euskarazko produkzioek, ez? Eta beraz,
horrek, claro, normalean sosgut izaten dute euskaraz egiten duten zuzendariek eta lantaldeek, eta beraz, gainera, laguntza hori edo diru hori murrizten badiete, bueno, horrek kolokan jartzen aldu euskarazko produkzioa zinemanez. Eta hori salatu dute, ikusi beharko dugu ze gertatzen den. Eta zinemaz ari zarela, zinemaldi baten berri ere, gure 10. puntuan, gaurko dekalogoan. Bai, heldu den aste honetan hasiko da, maiatzaren 6an hasiko da Fant jaialdia, edo Fant zinemaldia, Bilbon, beldurrezko zinemaren, jaialdia, eta, urtero bezala oso gauza interesgarriak ekarriko ditu. Eta auskalo igual animatuko nahi. Kulturaren gailurra jo dugu eta bat-batean amaitzeko Zopilotes Txirriaus. Horrelakoa zarazu, mutur batetik bestera, ez da? Bai, egiarren, hau ekaratu duzte, gaurko dekaloga prestatu bitartean, hori haitu dut zera, ordenagailuan, eta pensatu, zergatik ez, eramanen dut. Beste batean ekarri behar duzu, Tarzan y su puta madre ocupando piso en Alcobendas. Ederki ba. Alde ederra. Mila esker hauniz, gurekin izateagatik, Santi Leone, libre pensalaria, dekalogoa eginez, gaur, beti bezala, astelenero bezala, Metropoli Forala saioan, aio, eta ongi izan. Aio. Sin poder decir te quiero. Y el dolor, cuando te arrancan la piel, cuando me alejan de ti, cuando juegan con tus besos, cuando lloro por todo lo que te di, por todo lo que perdí, quiero estar entre tus brazos. ¿Qué voy a hacer con tanto dolor? ¿Qué voy a hacer con tanto dolor? 7 mares crucé sin capitán, sin miedo a naufragar por ti. Tengo miedo de no volverte a ver, de morir desesperado y condenado a no volver, y condenado a no volver. Gabon zarrean, gaueko 12etan, ziegako atea kolpatzen dugu. Urteari eta datorrenari ongi etorria ematen diogu horrela. Ostikoka, kolpeka, zarataka, hemen gaudela esanez. Ateen kontrako golpen zarata izugarria da. Presoa ez dutenean askatzen, presoak bere burua askatzen duenean. Une hori presoarena da, berea bakarrik. Kartzelak inguratuta, kartzela muturren parean, presoak bere burua astintzen du kartzela. Minak azala laztantzen digu, eta guk indarra sentitzen dugu. Bizi baino biziago gaudelako, borrokan nari garelako, gure herria eta gure jendea maite dugulako. Odola sutan jartzen zaigu, gatibu dugun gorputza askatuz. Eta faltan botatzen zaituzte danean, herria behar dudanean, zuon bizitzan nagoela eta ez nagoela dakidanean, horma hauek hotzegiak sentitzen ditudanean, urruntasuna kilometroa gainditzen dituenean, zeru hau polita bai, baino nirea ez dela sentitzen dudanean, gorde ditudan zure laztanek, berriz aztantzen hautenean, orduan idazten dut. Hori da nire unea. Horrelako uneak presoarenak dira. Esateko edo ez esateko. Sentitzeko edo sentitzeari usteko. Begiak irekitzeko edo ixteko. Iraganak gogoratzeko edo etorkizunarekin amets egiteko. Realitate gordinaren aurrean, irudimena bizirik mantentzeko. Asperen egiteko edo arnasa hartzeko. Euskal preso, ieslari eta deportatuen uneak dira hauek. Orain hau, zure unea. Naiara Maiabia, Villabonako espetxetik. Hola, kaixo. Espanturik gabeko irratsaioa, Metropoli normala.
Agur. Aio. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 9480603 Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948-15-4301 telefono zenbakian. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948-33-0303. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquín Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Aurten Irlandara. Best hizkuntzak atzerrian. Aurten ingelesa Irlandan. Argibideak bestidiomas.com. Metrópoli Forala. Gure mugetatik haratago begira, jartzen gara, Lur Gil kazetaria, nazioarteko gaietan kazetaria ditua etortzen denean gurera, eta gainera etortzen zara Atlas batekin, Atlas hori zabaldu duzu, eta munduko bola batekin. Egunon eta ongi etorri? Egunon, horrekin bai, baina ahotsi gabe. Bai, ahotsi gabe, non egon zarelako? Munduan zehar eta... Bai, munduan zehar txantreako jaietan, ezta? Bai. Bueno, gure teknikari Igor Eskudero ere bertan izan da, eta zu bezalaxe abotsa marrantatuta ekarri du. Bueno, zure behatza, munduko bola horretan non eta Amerikako Estatu Batuetan eta beste behatz bat Europan ipini dituzu. Europako eta Amerikako Estatu Batuen arteko merkataritza ituna mintzagai izanen dugu gaur, KIP delakoa, TTIP, eta eragile sozial eta ekonomiko unitzen ustez aldaketa handia ekarriko duena. Hori bai, Lur batzuek diote aldaketa ona izango dela eta enplegua sortuko duela, esate baterako, eta beste askok ordea ozen diote iruzur eta gezur handia dela. Ez dizut galdetuko noren alde zauden, argi eta garbi dagoelako. Bueno, zer da KIP, zer da TTIP? Organera, esan duzu bezaren, goratzen naiz, Nafarroko Parlamentuan eztabaidagai izan zutela asunto hau duela urte bete da, eta horrei posizionatzen zirela, eskuin politikoak TTIP-aren alde, eta ezkerrak kontra ez, beraz, horrek ja esaten digu ere, hor egin den analisiarekin, non posizionatzen den bakoitza ez. Eta zergatik ez, zer da TTIP, bazkenean, esan duzuna ere, bi behatz ez, bata Estatu Batuetan beste Europar Batasunean, behatz bat eta bakarra eta handiagoa sortzea ez. Hau da, potentzia hegemoniko bat, eta horretarako behar dutena da,
politikak eta diru kontuak berdin du, ez? Hau da, batasun ekonomiko, fiskal eta bat sortu, eta beraz hor lege antzekoak izatea Estatu Batuetan eta Europar Batasunean, ez? Horrek ze ekarriko du, bereziki, Estatu Batuetan okerragoak edo hala baloratuko genituzken legeak Europar Batasunean aplikatuko direla, ez? Esate baterako, ekonomiaren liberalizazioa sektore publiko askotan, ez? Esate baterako ere hezkuntzan, osasunean eta halakoetan, privatizazioan beste pauso bat gehiago emango dira pausoak elikaduraren kontuetan, transgenikoak onartzeko, horrek dakarren arriskuarekin, ez? Izan ere, Estatu Batuetan transgenikoak onartzen dituzten legeak daude, ez daude transgenikoen aurkako lege asko eta Europar Batasunean badaude, ez? Beraz, honek ekarriko luke, ezabatuko liratekeela Europako lege horiek guztiak eta berdinduko liratekeela, ez? Estatu Batuentzat ere alderantzizko zerbait ere gertatuko litzateke, hor, arlo fiskalean Europak lege gehiago ditu eta berdinduko lirateke, eta beraz liberalizazioan, privatizazio horietan ere, pauso gehiago emango lirateke Estatu Batuetan, ez? Beraz, honek, azken finean oinarrian daukana da, enpresa multinazionalek hartzen dutela boterea, ez? Dena privatizatzen denean, inkluso sektore publiko eta oinarrizko horiek, enpresa multinazional batzuk hartzen dute boterea, eta inkluso gobernuek baino gehiago, ez? Hor badago gauza bat nahiko garrantzitsua, tribunal bat eratuko luketela, estatuak eta multinazionalak parez pare jartzeko epaiketa batean, ez? Beraz, enpresa batek irabazialko lioke epaiketa bat Estatu bati, indarra, beraz, multinazionalen esku. Beraz, Lur, herritarrongan eragin zuzena izango duen ituna da, argi eta garbi dago, oso globala delako, oso zabala, eta zu nabarmendu duzun bezalaxe multinazionalen lobien eta botere politikoaren artean hartzen ari dira erabakiak ezkutuan gainera, ezta? Hartuko dira aurrerantzean ere, baina orain prestaketa honetan eta aurreko kapitulo honetan, IP prestatzen ari diren honetan, herritarren parte hartzeri gabe eta prensari ateak itxita filtrazioak tarteka ezagutzen baditugu ere. Eta horrek, argi erakusten du, ez, zein den itun honen erroko arrazoia, ez dute nahi jakitea zer negoziatzen ari den, sinatu egingo da eta aplikatu egingo da, eta gerora ezagutuko ditugu itun horren puntu guztiak, ez? Baina bitartean ez dakigu ia ezer, filtrazio batzuk izan dira, eta alderdi politiko eta eragile sozial askok borroka bat egin behar dela horren aurka ikusi dute, ez? Eta, ari dira filtrazio gehiago sortzen, ez? Esate baterako gaur publikatu da Greenpeacek lortu dituela 200 piko horri, eta gaur hemendik gutxira goizeko 11etan publikatuko dituela, ez? Eta nabarmendu dute maila ekologikoan eta elikadura kontuetan oso kalte handiak eta bizitzarako arriskuak ere ekarriko lituzkela, ez? Eta esan duzun bezala ere oso garrantzitsua zeintzuk ari diren negoziatzen, ez? Oso esfera altuetan, oso maila altuetan, estatuak eurak ere ez daude hor negoziatzen, baizik eta Europar Batasuneko agente batzuk eta Estatu Batuetako beste batzuk, ez? Enpresa, lobby handi batzuekin batera, ez? Beraz, hasteko momentu honetan ja, enpresen mesedetan, ez? Haiek ari dira jartzen puntu horietako bakoitza. Beraz, horrek asko esaten du, ez? Beraz, General Motorsek eta Volkswagenek gehiago aginduko lukete Estrasburgoko parlamentuak baino. Esate baterako gaur egun ere hala gertatzen omen da, ez da? Horixe, eta hori da kezkagarria, ez? Oso talde txikiak eta elite txiki batzuek are gehiago kontrolatuko dutela munduaren zati garrantzitsua hau, ez? Estatu Batuak eta Europar Batasuna. Eta hori, Lur, zergatik gertatzen da orain, ez da? Eskubide ekonomiko, politiko eta sozialen okertze hori, potentzia ekonomiko eta politiko berriak sortzen ari direlako munduan, geopolitikaz ere hitz egin beharko genuke, ez dakit Pazifikora begira, baita Amerikara, ez da? Amerikako Erta Amerika eta gero Brasil eta bestelako herrialde horietara. Hori da, honen arrazoiak ez dira gehiago privatizatu nahi dela edo baldintza okerragoak sortu nahi direla pertsonendako, ez? Hor erroko arrazoi batzuk badaude eta hasteko
kapitalismoak beti behar izan du liberalizazio hori, ez? Are gehiago krisi momentuetan, garai hauetan bezala, eta are gehiago aurrean beste potentzia batzuk dituztenean, ez? Eta gainera, orain ez dago kapitalismoari aurre egiten dion beste potentzia hegemonikorik, baina bai kapitalismoaren barnean beste potentzia batzuk, ez, interes ezberdinak dituztenak. Eta izenak jartzeko bereziki BRICS deritzonen barnean, hor Brasil, Errusia, Txina, Hego Afrika eta India, potentzia bezala pauso oso handiak ematen ari dituzten honetan, estatu batuek bereziki galdu dute haien hegemonia ekonomikoa, ez? Ez dira inerraz ailegatzen herrialde askotara eta hegemonia bertan Txina edo Errusia hartzen ari dira. Beraz, hor beharrezkoa zuten horrelako pauso erraldoi bat ematea, ez? Hau da, potentzia, euren potentzia, are gehiago indartzea, lehen esan duen bezala ez, bi behatz ahuletatik behatz lodi eta handi bat sortzea, eta beraz, berriz ere balantza desorekatzea, ez? Eta jartzea haien potentzia guztien aurrean. Dena den munduko bola eskuetan dugula aprobetxatuz, jarrituko dugu Asialdera begiratzen, ezta? Eta horrere ikusten dugu, ez Europarekin bakarrik, Amerikako estatu batuak ere Pazifikoan dauden beste hainbat herrialdekin ere bat egiten ari direla, TTIP itun honen antzeko kloniko bat indartzen. Horixe, beraz, mapa batean irudikatuko bagenu, Errusia eta Txina geratuko lirateke erdian, eta inguruetatik ari dira pintza lan hori egiten, ez? Bi potentzia handietan egiten akordio ekonomiko horiek, bereziki Errusia eta Txina isolatzeko noski, ez? Eta honek dakarrena da, ez dela lehenengo aldia olako akordioak egin direnak, eta gogoratzen badugu, duela 20 urte izan zen altxamendu zapatista, eta haiek altxatu ziren alako akordio baten aurrean, ez? Kanadak, Estatu Batuek eta Mexikok egin zuten liberalizazio akordio horren aurka altxatu ziren, ez? Beraz, horrere erakusten dute aurre egiteko modu bat, edo, aurre egin zaiela olako akordioei, eta beraz, 20 urte geroago ere, horrelako akordio gehiago egiten ari direnean, badaudela ere aukerak horien aurka altxatzeko, ez? Eta berezik ikusita ze ondorio latzak izanen dituzten pertsonen bizitzetan, ez? Pertsona guztien bizitzetan kenduta noski, elite politiko eta ekonomiko horienak oso jende gutxi direla, ez? Baina beste hongan oso kalte handiak, ez? Beraz, ikusten da mugimendu oso handiak daudela orain munduan, ez gerrai dagokienez, baita ere, ez, ikusten dugu zein den egoera, baina bereziki gerra ekonomiko oso indartsua gertatzen ari dela, ez? Eta horrez da kasualitatea Europar Batasunak Errusiari jarritako sanzioak, eta hor dituzten talkak Ukrainiarekin esaterako, edo Alemaniarekin ere Errusiak dituen akordioak horrek zailtzen duela TTIP akordioa bera, ez? Estatu Batuek proposatzen dutena da moztea guztiz Errusiarekin. Alemaniak akordio pila bat ditu Errusiarekin. Eta beraz hor, arazo batzuk badaude haien barnean ere, ez, negoziatzen ari direnen artean, baina Obamak duela egun batzuk esan zuen bezala, bukatu nahi du horrekin, ez, bertan hauteskunde gertatu baino lehen. Eta karriketan erantzuna argia da, ezta? TTIP itun honen kontrakoa, eta oraindik ere jarrituko dute elkarretaratzek eta mugimenduek, ezta? Gainera asko Europa mailan gertatzen ari dira, ez? Agian ez dira gehiegi trasladatu maila lokalera, ez? Eta geratzen da zerbait oso abstraktua bezala, zaila da gainera, ez? Ez badago zerbait fisikoa, bakarrik hitzak eta filtrazio txiki batzuk zaila da oso mobilizatzea jendea, ez? Baina bai gertatzen ari direla, bereziki Alemania, Frantzia eta herrialde horietan, baina baita ere Euskal Herrian, Nafarroan bertan ere badaude TTIP-aren aurkako taldeak, eta beraz gertatzen ari dira mobilizazioak. Estatu Batuetan ere bai, baina zaila da halako momentuetan, ez, aurre egitea. Atlantikoaren bi aldeak itun honetan, eta horrek ere gogora ekartzen digu Atlantikoaren bi aldeak lotzen dituen beste itun bat, ezta? NATO hain zuzen ere. Horixe, eta Hillary Clintonek berak ere aipatu zuen TTIP hau NATO ekonomikoa dela, ez? Izen hori jarri zion, izan ere izaera bera dauka, ez? Herrialde potentzia horiek guztiak elkartzea etxai komunaren aurrean, ez? Eta etxai komuna jada ez da terrorismoa, ez da komunismoa,
orain txaila kapitalista ere bada, baino eredu ezberdina duena, ez? Eta bereziki Errusia eta Txina dira, eta tartean dauden guztiak, ez? Baita Siria, baita Ukraina eta lakoak ere, ez? Beraz, orengo gerra horiek ere ez dira kasualitatea geopolitikan, ez? Errusia esate baterako Asadekin posizionatu da, ez? Siriako presidentearekin, eta Estatu Batuak guztiz kontra, ez? Beraz, horrelako kasu txikietan ere ikusten da zein den posizionamendu hori, eta NATOk ze garrantzi daukan maila militar politikoan, esango genuke ez, agente politiko bat ere badelako, eta TTIPek ze garrantzi izango duen maila ekonomikoan, ez? Beharrezkoa zen, haientzat momentu hontan pauso hau ematea. Lurgil, Txantreako festetan, larun bat gauean, gauerdiko ordu bitan, etzenuen TTIP honen inguruan hitz eginen lagunekin. Ez du gogoratzen behintzat. Zein zen solas gaia. Zein zen solas gaia, zaila da esatea peio. Beste egun baten, ezta? Osongi, Lurgil kazetaria estimatua dago, nazioarteko gaietan gure adiskidea ditua. Jo, tangizan. Eskerrik asko, jo. What did Ernesto we like Irrati lokala garelako, metropoli globala. inspired him so much? Gogoko alduzu abiadura. Zatoz Atarrabiako lakatxoperia jatetxera eta sentitu lasterketen emozioa Mikel Azkona txapeldu Nafarrarekin. Maiatzaren 6an ostiralarekin arratsaldeko 8etan Azkonarekin eta bere autoarekin Losarkosko zirkuituan buelta batzuk emateko 4 bonus zozkatuko ditugu. Zatoz Atarrabiako lakatxoperia jatetxera eta gozatu. Baratze bat nahi deizut egin. Adaskarekin ikasi zure etxerako barazkiak ekoizten. Baratza modu jasangarrian lantzen erreza da. Adaskak lurra, baliabideak, azpiegiturak eta lantalde teknikoa zure esku jarriko ditu. Zure aldetik konpromisoa eta esfortzua eskatzen ditugu. Zure baratza landu informazioa eta itzordua 948-33-5026 telefono zenbakian. Adaska, ekoizlea gara. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Munduan zehar ibiltzen gara gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda, zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Aurrizkera ikastaroa. Maiatzaren 4an, 11an, 18an eta 25an arratsaldeko 6etatik 8etara. Informazioa eta izen ematea 948-22-22-26 telefono zenbakian. Arturo Kanpien Euskaltegia, IKA. Metropoli forala. Irribarren behar batekin amaituko dugu gure gaurko saioa, Inigo Astiz kazetariaren eskutik. Albistea lehenengo. Extra. Eurovisionen beti debekatuta egon den banda. Debekatuta dagoela Eurovisionen jakin dugu. Lehenengo aipua dutena. Bandera trapu bat da, aizerik ez badabil. Bigarren albistea orain dela urte batzuetakoa. Gazte bat kolpatu du, polizia municipalak hainbat gazte kolpatu ditu, San Ferminetan plazara ikurrina sartzeagatik. Bigarren aipua, Arkaitzkan horrena. Bandera trapu bat da, aizerik ez badabil, eta aizea dagoenean gauzak erabat bestelakoak dira, eta bandera trapu bat da. Eta aste honetan jasotako mezu eta idea eta iritzi artikulu guztiak laburtzeko kanta bat. Na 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 na.
Entzule bikainak ditugulako Metropoli totala. Bibazue. Gora! Bagoa zentzulea amaiketarako bidean 2 minutu mesterik ez Metropoli Forala amaitzeko astelen eder eta urdin honetan goiz aparta daukago paseoan ibiltzeko ordu bat aterrietan informatiboa etorriko da eta Metropoli Forala berriz ere zeharkatuko dugu bihar maiatzak 3 aio eta ongi izan euskalherrigerratia.eus fmko 91.4